txori, aparta titibos, gogoratu, lehenengo, 30, Jon Azpiazu, pixura, gero danak lo, txolopote, Zankar Romel. Atezuan, Jangu ero eta Zerdara bisu. Katibuko abeslantza. Eruteko gai bazara, botina bebai, zuzen doia. Zorez da. Badoia zan. Hamen aipatzekoa da, Nikolas Bezuñak botaba zala postaltzada, oitala igurte, 2008. Irene Lautika lekitxarra, eguz guza ala gogoia, guk ez dugu zabalduko oia da eukatemia. Aialak, 2008 ez da bat eipan. Aipatu bego eta